Hemen atal bi daude, alde batetik Nievesek egindako akusazioei aurre egin behar zaie eta gauzak aztertu eta baretu, argi eta garbi jakin behar dugu akusazio horiek egia diren ala ez, baina esan bezala gogoratu behar nor den Idoia Nieves. Beraz, alde batetik hori korrupzioa den ala ez den momentu honetan Nafarroako gobernuan, eta bestetik gure ustez premiazkoa da hauteskundeak aurreratzea. Alderdi sozialistak aukera izan zuen egun Nafarroan daukagun egoera politikoari aurre egiteko 2007an erabakizun buelta ematea, orain dauka aukera ederra oposizioak esan dugun moduan buelta emateko eskenatoki politiko apurtu honi. Ez da, onartezina da, UPN-ren estrategi zakar hau gogoratu behar, orain hilabete eskas, UPN-ek aurrera atera zituela besteak beste eta faila eta oliten aurrekontuak, UPN-ren esku ziren aurrekontuak Bilduren botuekin. Beraz, ez da, erabili duen argudio hau onartzekoa.